Ezusteko bat emango dizuet. Adi, gaurko gaia, gaurko protagonista, heriotza izango da. Zer, etzen uten espero, bai, fuera tabuak, eta gaurko gaia heriotza da. Jaio, hasi, ugaldu eta hil. Ez alda bizitzaren zikloaren etapa bat. Baina lasai lagunak, zukaldatu, ondo pasa eta jan ere bai ingo deu. Hau, Zukal Herrian delako. Kaixo lagunak, hemen txegaude bilok, Naroa Martínez eta Joseba. Ongi etorri, zer moduz? Ondo, Joseba. Ongi? Bai. Bueno, botako izut filtroi gabe. Hola, galdera ja, zuzenian. Zergatik dakau bildurra heriotzai? Bueno, azkenean zerbait ez ezaguna da, ez? Eta ez ezaguna den edozein gauzak hasiera batean behintzat beldurra ematen digu. Hasiera batean, ez gaude prestatuta, ez digu prestatu, ez da? Hori da. Bueno, hemen txegaude Naroakin, Naroaen heriotzan eta doluan aditua zea, eta formatzen naizea geho eta gehiago. Eta zergatik handaude hainbeste tabu mundu hontan? Bueno, pues berdinagatikan bai, bildurragatikan edo... Bai, nik uste baietz, ez? Ez ezaguna eta, bueno, gero erlijioek ere euki dute zer esana. Eta, pues, beldurra ere sartu digute, ez ezaguna gehi beldurra, pues, tabua bihurtzen da, aldentzen dugu, eta gaur egun umeak adibidez hainbeste egindu nahi ditugula, ez? Igual gain babestu, pues, heriotza eta mina eta, pues, alde batera. Eta gero etortzean nian ez deulako landu, okerro izatea historia, ez da? Hori da. Bueno, launak, Zukalden zemuz moldatzea? Bueno, erakutsiko dira ez. Ni saiatuko nahi. Bueno, ingo deuna da ondo pasa, humoriakin, filtroi gabe itzein, eta aldi berian, txitxirio berezi batu gozagai mordo batekin, eta krematxo bat perretxikuna prestatu, eta goxatu aldi berian. Ados? Adi lagunak, saio oso aberasgarria datorreta. Bueno, lagunak eta Naroa, garatuko izut pausuz, nundin dio ebiliko gehan, txitxirio hau egiteko garaien, krematxo perretxikuanakin. Bueno, ikusi zuen bezala txitxirio gutxi dazkatemen, Ikusiko zuen zenbat osagai botako izkiloun, ingo deuna da, alde batetik hor buruak egosi, zuritu eta egosi. Beste alde batetik perretxikoak salteatu. Eta gero bai, hemen txitxirio egiten jarriko gehala. Hemen ingo deuna da, barazkik ondo erregozi lehendabizi tipula eta baratzuria, behin, ondo erregozita da benean, ingo deuna da tomatia raiatu eta bertara bota, murrizten utzi, eta murrizten danean, tomate lehorra pusketetan botako jau, olibak ere bai, hemen dakau modena ospina, hola sustantzi pixkaten bateko, botako dio, eta hoi dena ondo murrizten danean, ingo deuna da txitxirioak botako jau estilla, oreganua eta feta gazta. Eta gero salteatu ditugun perretxikok eta horburuk, berta botako ditugu eta dena elkartuko dugu. Baina hone ingo dio goetxo bat perretxikoan kremana. Eta perretxiko krema prestatzeko, hemen dakau porrua, salda, erromerua, perretxikoak eta gurina. Ingo deuna da porrua ondo txikitu eta ondo erregozi, romero pixka botako dio, bertara perretxikoa pusketetan botako deu, dena ondo goxatzen utziko deu, salda bota, berriz murrizten utzi, eta gero gurinakin ondo krematuko deu, gatzan puntua jarri, eta platena jarriko deu, behan krematxua, eta txitxirio goreak da bat. Ados? Perfecto. Venga, hau esan da lanien jarri bihargea. Beitu, adibidez, ni hasiko naiz alde batetik horburuak hartuta egosten, eta baita ere barazkitxo hau martxan jartzen. Eta beste alde porrutxo hori bai, biharko nun, sustarrak kendu, hemendik kendu, lokatz pixka balimakan emanazu, irikita, garbituko dugu eta txiki-txiki. Ados? Perfecto. Bueno, ingo etena da, horburentzako ura martxan jarri, geho, hoientzako lapiku bat martxan jarri, perretxikuntzako, eta beste aldetik bai, txitxirentzako beste lapiku jarriko dugu martxan. Hor sartaiak asu hondan. Bai, hortikan berdia pixka kendu, eta listo, a ber nola daun. Nahiko garbi, bai, ez da galo gatzak zoik. Hori, lehen da biziko geruzak endu, horra espindakazu organikoare bai botatzeko, Vale, perfecto. Eta garrontzila,
eta martxan jarriko gea. Bueno, tabua kentzen jun bihar gea. Zeratik handako hainbeste tabu, zeratik hainbeste bildur. Bueno, eriotza baki, bueno, beti gogorra izatea, norbait jutean nian, ez da bat ere polita izaten, eta egia esan, gertuko antzako, familiko antzako, eta ez da ezer polita izaten, ez da? Hori da. Nola emate jo huelta honi, nola landu bihar dugu gure barrenak? Bueno, pues lehen komentatzen genuena, ez? Aurretik, hitz egiten baldin badugu, naturaltasunez tratatzen baldin badugu, egunerokotasunean gero eriotza bat gertatzen zaigunean gertu, erramintak izango ditugu, eta partekatze horrekin, arindu egiten da mina, ez? Pasa egin behar da, Baizitza aurra di joan da aurra behitu behar deulako, ez da? Hori da, baina minean sartzen utzi behar diogu gure buruari, ze hori da naturala eta osasungarria dena, ze ikasi behar dugu utxune horrekin bizitzen, baino aldi berean bai arintzen duela, bai errazten duela, banaka pasa behar ez izatea. Orduan, ez dakit, lagun giroan, familia giroan kontatzen, bakarrik ez nahi zuzan norbeak barruan sartuta gaizkiz bazatzeko, ez da? Hori da, partekatzea. Eta kosta ite zaigu hau partekatzea, ez digu erakutsi partekatzen? Ez digu O esan digu, geho, topatuko gehala, geho, zeruan daia, o pasa iten dugu, o ez dakit? Pixka denetik, ez, Joseba, nik uste oso ondo labur bildu duzula. Azken batean badaude alde batetik, ez dezagun hitz egin iritsiko da eta iristen denean aurre egingo diogu, eta bestetik, beldurra izaten dugu igual eriotza bera deitzeari, ez? Hitz egiten baldin badugu hurbilduko bagenu bezala. Eta ez, eriotza datorrenean, baino... Bai, eta danu etorriko zaigu alegia, ez da? Eta nola itzin behar dugu, nola kontatu behar dugu? Guk heldu lehendabiz ikasi behar dugu, gaztetxo ire bai gutxi bertzaile, baina lehendabiz guk ikasi behar dugu, o zintzu dia urratzak hau, ez dakit, errexago iristeko gune horta? Bai, esaten zenuena, ez? Helduok igual aurretik begiratu behar dugu gure motxila, aztertu nola bizi izan ditugune beste galerak, beste doluak, doluak ez datoz bakarrik eriotzatik, beste galeretatik ere badatoz, orduan, gure motxila hori, gure ibilbide hori begiratu behar dugu, horri aurregin, kontziente izan dakargun hortaz, eta gero txiki-txikitatik, inguruan ditugunekin hitz egiteko, motxila hori betez desaten guk beteta daukagun bezala. Eta, helduekin iten dezula, gaztetxokin gehien bat ibiltzezea, ez da? Bai, ni irakaslea naiz eta nola kontatzen diozu, nola hitzein behar da gaztetxoekin gai honei buruz? Nik beti esaten dute, hitz egin baino entzun behar ditugula. Bai, baino azkenean lokatzatea. Lokatza pixkat, ateatzen zaio porbai beti, bai. Eman diotola pixkat. Orduan, irri ikusiet esku artian ekarri ezura bai komiki bat, puntxo bat. Ipuin bat, bai, Markortinarena. Olako gauza lagunduko, ez dakiu nahi bentsat, ez da, edo... Gehien bat, heldu hoi beldurrak kentzen laguntzen digu. Hori bai. Beldurrak kentzen, eta badaukagu euskarri bat, eta naiz, eta helduok izan behar dugun protagonista, laguntzen baldin badigu, pixkate, beldurrak kentzeko euskarri bat eukitzen, eta honek hitz egiten du eriotzaz, eta nik akonpainatzen zaitut. Vale, eta orduan laguntzei zu, tresna horiek aurre egiten, ez da, historia hori. Hori da. Eta nola kontatzen du ipuinak hor barrun eriotzan historia? Vale, oraintxe, moztuko dut? Bai, moztu, erditika moztu, eta gero lauki txikitanin, eta ja goxatzen garriko dugu. Perfecto. Ipuin hori Markortinarena da, bera aditua da eriotzaren pedagogian, eta kasu hortan kasu erreal bat da, ez da? Eta, kontatzen du txakur baten eriotza, nola txakurra hil egiten den eta nola partekatzen duten, ez? Eta azkenean hori da egunerokotasuneko eriotza galeretatik aitzakia topatu radarrarekin ibili, zu errezetak egiteko eta ibiliko zara radarra jarrita. Bueno, pues go eriotzaz hitz egiteko radarra jarrita. Zukaldean ez gara hain ondo moldatzen, baina... Ondo moldatzen zera, arke moitzezula bana, Eta orduan, radarra jarrita eukitzea eta lehen aipatzen izuna, azkenean hitz egin baino entzutea. Ze aurrek oraindik tabua ez daukate eskuratua. Eta filtro hori gabe aritzen dira, bai eriotzaz, bai beste edozein gaitaz. Eta jakin mina daukate orduan,
utzi diezaiegun hizketan galdetzen eta beraiek gidatuko gaituzte. Orduan askotan, bai, eskan behaiekin dako galderakin, da behaiekin dako historiekin, iaia nahi gabe iristen gea iritsi nahi deun lekura, ezta? Bai, eta erantzunak askotan beraiek ere ematen dituzte, ze beraiek ere radarra oso ondo jarrita daukate eta badakite, ze... Eta igual naturaltasun gehiokin bizitu gauza haueku baino? Noski, Bai, noski, ze filtroak ez dituzte barneratu eta kontziente dira, pues, lorategian agertu dela xomorroren bat hilda, edo nik hildu dala, edo, ez, azken batean, eriotzarekin elkarbizitza hori badute, ez? Kukuka jolasten direnean ere, beraientzat heldua edo beste partaidea hil egiten da momentu hortan, ez? Oso txikiak baldin badira, ordan etengabeari dira eriotza horrekin jolasten. Eta adibidez gukolako txikitan olako jokoak inditugu eta olako historia eta zeatik ez dugu hain ondo ikasi, o zeatik ez dugu hain beste barneratu. Bueno, ez dute lotu eriotzarekin nik uste, alde batetik, eta gero moztu digutelako eriotza hitz egitea, gure belaunaldian ja, anatorioak, ospitaleak eta joan izan dira herrien edo hirien kanpoaldera eramaten, eta gaixotasuna, eriotza ez da bertan egon. Orduan, gara belaunaldi batekoak hor, ez, oso babestuak egon garenak, eta ekidin digute hainbat gauzataz hitz egitea. Gure onerako zelakoan, baino... Ja, eta azkenian ez da hain oneako, ez da? Hori da. Eta ez da hain oneako hortan, zer gertatzen zaigu? Zertan pasatzen dugu hain gaizki? Zeratikan ez dio jendia guelta ematen honei? Zeratikan hain beste kostatzen zaigu guelta ematia? Bueno, azkenean lotzen dugulako negatibo deitzen ditugune sentimendu eta emozio hiekin, ez da? Gero dolu prozesu mingarria da, gogorra izaten da. Eriotza gogorra da hemen geratzen garen ontzat. Orduan, klaro, hori, gainera ezitu baldin magaituzte esanez, ezin dugulak partekatu, hortaz hitz egitea, debekatu baldin badigute, eta azkenean gertuko eriotza bat tokatzen zaigunean, gara los bichos raros, eta ez daukagu erramintarik. Eta ze erraminta bat dituzuzuk? Zintzu dia bihar ditugun erraminta? Noa behira onbierga? Botako deta barnea? Bai, botako jo. Vale. Bazuk esan duzuna, ez? Azkenean gure motxila begiratu eta erne egon. Eta erramintak edo baliabideak esaten izuna. Entzuteko prest egon, eta gero edozein aitzaki baliatu hitz egiteko. Honek ez du esan nahi egun ereriotzaz hitz egiten egon margarenik, edo lugubre batzuk izan behar dugunik inondik inora. Baino bai lagungarri dela, tarteka. Teoria batzutan jakiten da, baina gero etxeen eta gauza horiek ateatzi igual ez da errez izango. Nola ematen dira aurrenengo urratzoiek? Nola esaten zu, nola laguntzezu urratzoiek emateko jendek etxen? Bueno, adibidez, nire jarrera da, nik lan egiten duanean aurrekin, nire ikasleak direnekin, edo nire inguruko pertsonalki ingurukoak diren aurrekin, nik zuzenean hitz egiten dut eriotzaz, sortzen denean. Edo ateratzen di liburu bat, edo zein gauza. Baino, baldin bada, eskolaren batetik, edo deitzen baldin banaute, ni ez noa aditu gisa umeen gana zuzenean, baizik eta helduekin lan egiten dut, beraiek beldurrak endezaten. Eta beti esaten dut, alik eta aur txikienekin hasi, nola ez diguten eztabaidarik edo aurrerik egiten, trebatu egiten gara. Erresago iristen zea, erresago soltatzen zea. Hori da. Eta badaude eriotza oso desberdinak. Batzuk beste baino askoz gogorragoak dira, ez da? Osea, eskenien ikusten desunean prozesua naturalki dijoala, aitxona jundala, zarra zeola... Hil egin da. Hil egin da. Pan egin baldin bada itzuliko da, Joseba. Edo ez. Vale. Hilda da, aiokara jo. Hilda nian hilinda. Orduan. Hori da, dibidez. Hiltzean nian da, jutean nian, esatezu aitona, bueno, beri egin du, familia utzi du, pasarriak izton guztua, oztak izan lantzekan, nire aitona taxista zan, eta, bueno, baino, gertuko bat, anaia, semia, hori ja... Ez naturalak direnean, ez? Ez naturalak denbora aldetik. Pateko baten, ez da? Bai, nik horra azpimarratzen dudana da, etzaiola inbeste garrantzia eman behar, aurrei dagokienez, bereziki, etzaiola inbeste garrantzia eman behar eriotza motari. Ez? Azkenean... Danak eriotzak dira, ez da? Eriotzak dira, eta horri eman behar zaiola garrantzia. Bai istripua izan, bai suizidio bidezko eriotza bat izan, suizidio baten ondoren, azkenean, gelditzen garen ontzat garrantzitsuena aurrak garenean hori da, ez? Utxune hori, duelo hori. Eta denborarekin, joango gara kontatzen noraino ulertu dezaten. Suizidioena aipatu esunare hori adibidez oso gorra irutze zait, ez da? Suizidatu inda, zergatik junda, lagundu al nion,
tetinin behar nuna, hor ja beste... Erroduntasuna agertzen da askotan, gustatzen zaidana da, buelta ematea nolabait, eta osasun mentalaren garrantziaz hitz egitea, eta laguntza eskatzearen garrantziaz. Eta gero suizidio bidez hilden pertsona batekin, gizartean eduki dugu joera, ez? Edo idealizatu, edo demonizatu. Oso nazen eta horregatik suizidio ziltzen, edo oso traketxa zelako oso aula, ez? Oso muturreko ikuspegia ditugu, eta ez zain ona... Eta hoi industriatik anestu nahi gehiago sufritu beste bale? Bai, azkenean topatu duela betiko konponbide bat momentukoa zen arazo bati. Eta orduan, ze garrantzitsua den laguntza eskatzea, ez? Bai, dudik gabe. Zu, errezitzitezu, baina azkenian ostra bat rutan, da barrutikan pasatzen zaizkizu gauza batzuk, eta bizitzan gertatu dian gauzak, eta ez da erreza, ez da? Bai, abernik, hitz egiten dut idealetik nola baita esateko, ez? Perfekzio hortara hurbiltzen, baina azkenean hor zaudenean, egiten duzu alduzun bezala, eta doluak aurrari eta zuri eragiten dizunean, hor oso garrantzitsua izaten da, hori konpartitze hori, ez? Esaten genuena, sarea eukitzea, eta... Eta ez zu bakarrikan historia hori... Claro, beste norbaitekin, edo beste norbait doluan akonpainatu behar baldin baduzu, zu sostengatua izan behar duzu, ere. Orduan, sare hori egitea ze garrantzitsua den. Hori askotan gertatzea, ez da, hori da, familiko bat jun, da orduan, aitona junda, eta amonan ondun, zu ondo zaudela, baina zaude ondo, eta orduan, nola jokatu behar dakazu horietan? Zu zean bezala sentitzen dezuna esan beharrezu, edo pixka gordin behartze, o pixkat bestia bera ez etortzeko, nola hori ez da... Hor, nik uste momentuak daudela, ez? Alargun amona gelditu baldin bada, amonarekin gaudenean berari protagonismoa eman, baina gero guk gure bidea egin behar dugu, ze guretzat aitona hil egin da. Ordan, guk bilatuko dugu, nik deitzen diot terapia, ez? Izan daitekela profesionala edo lagunekin partekatu. Segun ze eriotza mota, ze dolu mota den, lagunekin hitz egin da igual nahikoa daukazu. Itxaroten zenuen eriotza bat zelako bestela, profesionalak ere hor daude. Eta askotan jun behar izaten du profesionalaren gana, zatikan, harrapatu iteizu historia, eta etzea gai, eta gero beste kresto batzuk etortzen dira, ez da? Osea, ansiedadiak eta depresioak eta historiak, eta hau da ikasi behar da, horrean joz iristeko igual, ez da? Hori da, eta doluak ez pilatzeko. Azkenean, beste nonbaitetik ateratzen dira. Bueno, hemen aroa itzein da itzein, behitu, perretxikoen kreman oinarria martxan jarri dugu, eta txitxiriona ere bai. Hemen horburuk egosten dazkau, eta ingo duna bitartean erreportai bat ikustea jungo gea, eta gero bueltatuko gea, barrengorrik txikituta salteatzea, eta gainuntzeko osagaiak hemen botatzen jarraitzea. Ados? Oso, no. Zehazki jungo gea, geltoki tabernara, ikusiko zuen ze leku eharra, eta ze gauza goxuak dituen jateko. Oazen bertara. Eguerdion Joseba, eguerdion ikusleak, ongietorriak Iruñara, geltokira. Ni Jon Gulina naiz, geltokiko sukaldaria, eta gaur geltokiko sukaldea, eta geltokiko proiektu orokorra pixkat ezagutuko dugu, bai. Hau lehen zen Iruñeko autobus geltoki zarra, bai. Gero pasillotan ikus dezakezue kotxerak zeudela, kotxera horietan zen tiketak sartzen ziren lekuan, eta bai mantendu dela egitura pixka bat hori. Gero sartzen bazarete barrura, badago parke bat, eta hori zen autobusak sartzen ziren tokian. Orduan nahiko leku emblematikoa da hau Iruñan, bai. Geltokik 3 area dauzka, bai, taberna, denda eta kultura arloa. 3 arloak lotzen dituena da ekonomia solidarioa, bai. Dendan, gauza ekologikoak, bertakoak, eta gero badago bigarren eskuko denda bat, arropa birziklatzeko, bai. Eta taberna azkenean berdin funtzionatzen du, ez? Bertako ekoizleekin, ekologikoak, eta ekologikoak izan ezin badira gutxienez, hori, nafarrokoak izatea, eta alden einean ere ekoizle txikiak izatea, bai. Sasoiko produktuak beti bilatzen dugu menua ez izatea menu tipikoa, bai. Platerrak igual pixka bat ezberdinak izatea edo buelta bat ematea platerrei. Eta 3. arloa izango genuke kultura arloa, bai.
Eta kulturarloan lantzen duguna da, adibidez, erakusketak egitea, produktore txikiei ere bere espazioa ematea, eta beti hori esaten duguna, elikadura burujabetasunaren eta ekonomia solidarioan oinarrituta, bai. Kulturarloan egiten ditugu ekintza ezberdinak hilabetero, ostegunetan egiten ditugu katak, adibidez, etortzen da ekoizle bat, aurkezten ditu bere produktuak eta gu sukaldetik egiten ditugu 3 pintxo, berak egindako produktuekin. Azken hilabeteko ostiralean egiten da gastroshow, izeneko gauza bat, dela, etortzen dira artista ezberdinak, kontzertuak ematera, ikuskizunak egitera, monologoak, eta gu prestatzen dugu afari bat, eta hori ikusten duzu bitartean afaltzen duzu ere. Orduan, bizitza desente dauka, hilabetean 3-4 ekimen egiten dira beti, bai. Bueno, ezagutu duzu geltoki proiektua aurkeztu dizuegu, eta orain sartuko gara sukaldean gaurko errezeta ezagutzera, bai. Hasiko gara gaurko errezetarekin, bai. Gaurko errezeta da buñueloko borraia, muskuiluekin eta saltsa berdean, bale? Hemen ditugu osagaiak, ikusten duzuen bezala, hau saltsa berdea da, egiten dugu arrainaren soparekin, barazkien kaldoarekin, eta baratxuria eta tipula dara, bale? Geren botatzen dugu perexila azken orduan. Eta muskuiluak irekitzeko erabiltzen dugu oliba olioa, kaiena bat, laurela eta baratxuriak. Errezeta honen idea azkenean gustatzen zaigu sasoiko barazkiekin lan egitea, orduan orain borraiaren temporaldian gaude, eta, ez egiteagatik borraia tipikoa beti egiten den bezala, itxaskiekin borraia oso ongi doa, orduan erabaki dugu muskuiluekin egitea, eta saltsa berdea, azkenean barazkiekin eta arrainekin oso ondo doan saltsa delako. Goizean, 10:00 irekitzen dugu taberna, egiten ditugu tortillak, egiten ditugu pintxoak, dena etxekoa, eta hori, 12:30 arte, ordu batak arte, goten da taberna pintxo moduan da, eta ordu bat aterdietan azten garaia menuekin. Platera, eguneko menua aurkitu dezakezue, eguneko menua 2 hilabetero aldatzen dugu, beti sasoiko produktuekin. Badazkoago ere beste 6 plater, hemengo menuko egitura ezberdina da, bai, egiten ditugu 7 aukera daude, 7 aukeretatik zuk 3 aukeratzen dituzu eta postrea. Ez da lehenengo, bigarren eta postrea, beste leku batzuetan bezala, baizik eta zuk egituratzen duzu menua dauden 7 aukerekin. Orduan, hori, animatzen zaituztegu, astelehenetik ostiralera, frogatzera, bai. Bale, orain bukatzeko, platerraia egina dago, bai, eratzen zaiguna enplatatzea da. Ni hemen sukaldari bezala urte terdi eramat, eta azkenean Iruñan sukaldari bezala, 11 urte eramatza taberna ezberdinetan. Bukatzeko jartzen diogu, txitxarroaren zurrekin egiten dugu kaldo bat, eta tintarekin ematen diogu kolorea, agar-agarrekin ematen diogu testura, eta egiten ditugu puntu batzuk bukaeran platoa dekoratzeko. Joseba, ezagutu duzue geltoki, ezagutu duzue gure platerretako bat, eta hori, gonbidatuak zaudete, ongitorriak izango zaudete beti geltokin, gure platerrak probatzera, bai. Mila esker eta beste bat arte. Hau, Jon, egarra errezeta indezuena hor, Ai, ama, borra jakina borratu anaiz, eta gaina muskuiluekin, txukun, eta ze leku egarra dakazuen zenba proiektu, ze bisiposa. Bueno, horrela jarraitu, eta gurean jarraituko dugu. Hemen inbehar deuna da, bain hemen barazki goxatu ditugu, tipulina eta batzu ja, botako etena tomatia deshidratatua eta lehendabizi tomatia raiatuta, murrizten juteko. Eta zugun gozea krematxo egiten, bale? Oso, no. Krematxo egiteko, inbehar dituguna da perretxiko garritu. Oso garbi etortzen dira, normalen. Hemen bai, zutonia eukitzeuen nahiko gogorra, igual, bai, hola, hartu multzoka, eta multzok hartzezunean, buskaerak hori moztu, horiek endu, eta gero hauek 3-4 pusketetan ninon bitan, da honea gotazetik angeo birrindu ingo deutena, bale? Perfecto, oso no. Venga, hoi zure kontu naroa, eta nik esan dakoa, tomatia raiatukoet, eta bego jungonez, gainuntzeko zai guzti botatzen bertara. Hemen ere horburua laizterre goziko dira, ateak oituk eta barrengorrik bai gozatzen jarri behar ditut. Bueno, eta eriotzan gaia, esan desun bezala gaztetxoi txikitatik anta sartu bertzaiola, eskoletan da, gutxiki jorratzen alda, o batez. Bueno, zoritxarrez gelditzen da asko irakaslearen menpe. Ez dago zerbait sistematizatua, eta ni horren aldeko borrokakoa naiz, ez? Ba, esakeo bakoitza berera iteu, eta ez dago zerbait oinarri bat behintzat, hori da, ez dago estandarizatua, ez dugu denok berdin egiten, eta hori da azkenean
gelditzen dela bakoitzaren menpe. Eta nik uste bermatu behar den zerbait dela, ze azkenean umeen eskubidea da jakitea eriotza badela bizitzaren parte bezala, ez? Orduan, nahi baldin baditugu ume kontzienteak, arduratsuak, beharrezkoa da, ez? Erabaki informatua gaur egun oso hau da bilen zerbait da, eta hori da zuzen. Beraiek erabaki dezatela beraien bizitzarekin zer egin, jakinda eriotza badela, ez? Eta nola kontatu behar zaio, nola usten dezuin biharko sala, edo nola jorratu gai hauek, o ez dakit zure ikuspuntua zein dan? Nik uste bi alderdi daudela horrez, da? Batetik eriotza bat gertatu aurretik, hori uste dut kontemplatu behar dela ikastetxe guztietan, balen esaten genuena, ez? Erramintak eskaintzen joan eriotza bat datorren erako, eta hori oso erraza iruditzen zait niri behintzat, ze hori da hainbeste mugitzen ez gaituena pertsonalki, ez da? Da hain zuzen, hitz egin dezagun familiaz, eta orduan, familia guztietan hildakoak daude. Hitz egin dezagun bizitza zikloaz, eta bizitza zikloaren parte bat eriotza da. Orduan, hor naturaltasunez, prozesu baten barruan sartzen baldin badugu, erramintaz hornitzen goaz. Izan daiteke pelikula bat ikusi, eskoletan liburuekin hasten direnean, irakurketarekin hasten direnean, zergatik ez eriotza jorratzen duen liburu bat, ez eriotza lantzeko liburu bat, baina liburu oso ederrak daude, albumak eta eriotzaz aritzen direnak. Hitz egin badezakegu familian iztasunaz, zergatik ez eriotza jorratzen duten liburu ez, ez? Eta zuk esan dezuna, gaina danoi juntzaigu baten bat, jungo zaigu, laizter jungoa, eta azkenian hori dana klasek edo jendek ondo ulertzen gero ere bai gaizki da nahi errexego ulertuko zaio, ez da? Hori da azkenean, ez? Ez sentitzea bitxorraro, ez? Badakit eriotza badagoela, eta suertatzen zaidanean, ez zait bakarrik niri gertatu. Beste batzuei ere bai, ez da? Barkatu, Joseba, guztiak? Bai, dana botako ditugu. Gero zeituan danak aiten azten dianean esertan gelditzea, osea, dana botako ditugu. Perfecto. Dana botako ditugu, gero erromore botako jau, eta salda eta goxatzen utzuko ditugu. Perfecto. Eta eziketa hori jasota, onurak zeintzuk izango zean, epe motxia o azkarrian zugusten desunak. Inbertsio bada, ez? Hori, erramintak izango ditugu, badakigu eriotza suertatzen dela, badakigu norekin konpartitu dezakegun, eta tabu hori ez dago, orduan dolu prozesua pasako hori da, pasa behar baldin badugu ere, ez da berdin. Azkenian guztia da iaia, dolu hori erresagoa izateko, ez da? Hori da, bizitza bera, eta bizitza ere bestera batera bizitzeko seguraski. Askotan euki dugu eriotza gertuko izan duen norbait, nola aldatu zaion txipa, ez? Txipa aldaketa hori, txikitatik euki dezagun, hori, bizitzari... Lehen ugotik handa ez gio, ez da, esatezuna, edo... Baina beti ongo aldaketare igual ez dakite, Nik behitu nidakat lagunen bat, juntzaitena, eta adibidez, leheno esan dizuten berdinean, ia. Eta berdina mona hiltzia, semia hiltzia. Osea, ez da gazelik usikan ere uste, ez da? Eta nik badakit, lagun horren amak ikusteiten bakoitzian kalian ikusteit, eta kasoiteit, eta eske bere begitan nabarmentzet goratu itea, ez dakit ustetu neolo goratu gara, eta unkitu itea, zeatik ez dakit, ni berekin juten itzan, bere txea juten itzan, bere lagun minan itzan, eta azkenian, eta beak ikusteiten bakoitzian, beak, ez dakit, dolu hori nik uste bizitza guztiako emango gula, ez da? Eske dolua oso gaizki ohituta gaude. Ez da martxa pasa, eta hola egiten, ez da? Askotan esan izan da, ez? Urte bete bi urte eta dolua egin da. Dolua ulertu behar da, prozesu bat dela, non bizitzen ikasten dugun utxune horrekin. Eta utxune hori eukiko dugu bizitza guztirako. Joango gara etapa berriak betetzen, pertsona hori gabe. Orduan, bizitza osorako dela argi izan behar dugu. Eta ama horrentzat ze ederra, bere semea zurekin hitz egin ahal izatea. Emozionatuko dela, noski, doluaren hasieran baldin badago min egingo diola, segurazki, aserretuko dela zu bizirik zaudelako eta bere semea ez, noski, baino doluaren prozesu hortan, onartzen joango da, eta gero eskertuko du bere semea zurekin hitz egin ahal izatea, noski. Claro.
baina hoi da, eta gio hoi da, azkenian epiak ez daude esan desun bezala, ez da, bakoitzak ean bezalakoa gea, bakoitzak gertatu zaion bezala, eta inoiz ez daude bi kasu berdinak, ez da? Hori da, eta gero askotan maila bateko eta bigarren mailako eriotzak jartzen ditugula, ez? Nola da hori lehenengo serio? Bai, maskota hiltzen baldin mazaizu, ezin zara intriste egon, ez dakitzen hiltzen baldin mazaizu bezala. Igual pertsona horrentzat maskota horrek asko lagundu dio, eta dolua, berdina ez dago dolu, berdin bat. Baina oso mingarria izan daitekela, noski. Bai, beti esatea, ez da, txakurra hiltzen zaizu, eta egun bat ingo zunear, da... Familiko norbait zaizu eta bizi guztiako, baina igual ez da zertan, ez da, ez da bezala. Eta hori aurren kasuan oso argi ikusten da, senideren bati eta benetan ez baldin badute harreman oso zuzena euki edo ez zuten feelingik, igual maskota hiltzen zaio eta asko zokerrago dago. Bai, hombre. Bai, bakoitzak azkenian bere bizipen azka, bere erara eta... Baino. Eta elkar laguntzea, azken batean. Bueno, lagunak, hemen itzein da itzein, eta bagoaz aurreaka, Beten hau garbitu, behitu zuk krema horrei, inbier diosuna dagoen behitu erromerua bota pixkat, dena ez, adar bat bai, adartxo bat atea, eta adartxo bat botako deu. Osori, tikituta? Vuelta eta vuelta emango jau, osoikan bota, eta salda bota. Vale, eta nik hemen inberdetena, behitu, perretxiko goxatuko ditugu, horburu goxatuta dazkat, eta hemen inbier detena da, makiltxo bat hartu, berta bota, bertan sartu, lau vuelta eman, eta ja behitu hemen txitxiroen oinarriak zeitxura hartzen nahi dane bai, Haure bai, eta haue bai. Hemen ingo deuna da bain, ospina bota, vale, behitutan agotako jot, eta gutxiko dugu ondo murrizten, hauek ondo itia, eta gero hemen oliba bota, txitxirio bota, gainuntzeko bota, elkartu, eta hori birrindu, eta dena platera datuko dugu. Baina lehen da bizi, beste erreportai bat ikustea jungo gea, Trike Coffee Rosterrea, eta ikusiko zuek gaur, itzeingo egu kafe deskafeinako iguruz. Guazen ikastea. Eguerdion, Ainhoa naz, jasagutzen doztazue Trike Coffee Rostersetik eta gaurkoan kafe deskafeinatuari buruz itzeingo dugu. Kafea sozializatzeko oso tresna ezinbestekoa dugu gure kulturan, eta deskafeinatuak ematen digun aukera da arratsaldeko ordu horreitan ere mantentzea kafe kontsumoa eta lagunekin topaketa horrek. Deskafeinatuaren kontsumoa nazioartean 17% da. Horrek esan nahi du oso kontsumitzaile ona garela deskafeinatuan. Deskafeinatuaren prozesua Ludwig Roselius izan zen komertzianteak sortu zuena 1903an, eta berak prozesu honetan bentzenoa erabili zuen deskafeinatzeko kafeak, baina gaur egun bentzenoa debekatuta dago, ez delako osasungarria gorputzarentzako, baina beste prozesu batzuk aurkitu dezakegu gaur egun. Deskafeinatzeko bi metodo printzipal daukagu, kimikoa, etilazetatoa edo kloruro de metileno erabiltzen dira deskafeinatzeko kafe guztiak, eta gero existitzen da metodo naturala, hau da kimikorik gabe, non kafe berdea eta ura eta karbonoko filtroak erabiltzen diren deskafeinatzeko. Hau da prozesu kimikoa, eta hau izango da prozesu naturala. Konparatzen baldin badugu kafe berde bat kafeinarekin, ikusten dugu kolorea diferentzia daukala, hau da, iluntxoagoak, eta hori dator prozesuarengatik deskafeinatu guztiak ur berotati pasatzen direlako, eta horrek kolorea ematen dio kafe azalari. Nazioartean gehien erabiltzen den deskafeinatua kimikoki prozesatua dago, naturalak ez dira inbeste ikusten, batez ere presioangatik dator, metodo natural bat denbora gehiago behar du deskafeinatzeko, eta beraz horrek ere presioa handiagoa dauka, baina zaporeki prozesu kimikoetan notatuko dugu azukre edo medizinal zapore pixkat, eta prozesu naturaletan berriz aurkituko dugu kafearen zapore errealagoa.
Tostatzen dugunean kafea ere ikusten dugu kanpoaldean ere tuestean aldaketa nabaritzen dela eta iluntxoagoa ikusten dela deskafeinatua. Baina, xehetzen dugunean kafea ikusten dugu oso antzekoa direla xe puntu kolore hori. Try Coffee Roastersen gure filosofiagatik eta estrategiagatik gure prozesua prozesu naturaletan zentratzen da eta tasetan kafe zaporea mantentzea ere oso importantea dela. Beraz, guk Swiss Water prozesua erabiltzen dugu gure deskafeinatuetan eta 10 bat ordu duratzen du prozesu honek, gero sikatu egiten da kafea eta gero katatzen da ea jakitzeko ondo irten den produkzioa eta gero ja kaleratzen dute ia salmentarako. Eta guk kasu hortan Honduraseko Swiss Water deskafeinatua erabiltzen dugu gure bai kafetegi eta bai etxeko kontsumitzaileentzako dakigulako kafearen zaporea asko mantentzen duela eta horrek postasun handia ematen diete deskafeinatu eraten duten egunerokotasuneko pertsonei. Orain deskafeinatu bat egingo dizuet, Honduraseko kafea erabiliko dugu eta ja badauka kafea xehetuta egiteko. Deskafeinatuekin bai ikusi ditu batzutan mito batzuk edo jende asko gure kulturan gauzak nahasten dituztela, ez? Lehendabiziko mitoa da deskafeinatua ez da tuestean egiten, baizik eta kafe berdetik kentzen zaio kafeinaren molekula. Urrengoko mitoa da, gero eta gehiago tostatzen baldin badu kafea, hau da, ilunagoa lortzea, horrek ez du esan nahi deskafeinatu gutxiago edo gehiago duenik, baizik eta berbera izango du. Eta azkenekoz, deskafeinatu bat eskatzen dugunean jakin behar dugu baduela gehienez 0.1 kafeina produktu hontan. Bueno, hemen daukagu gure deskafeinatua eta espero dut gaurkoan rekomendazio edo jakituria pixkat gehitzea deskafeinatuaren munduan eta hemen gaude Try Coffee Roastersen gure deskafeinatu naturala Swiss Water prozesuarekin egindakoa eta nahi baldin baduzue, badakitzue nun gauzen. Mila esker! Hau Painoa eta zenbat ikasten dugu zurekin. Ai ama, egia esan, kafean historian zenbat gauza dauden, eta ze gauza ona, zenbat hartzen ditugun kimikaki daudena deskafeinatuak, eta zuk erakutsi guzu zein da naturala. Eskerrik asko, beste gauza bat baino gehiago ikasi dugu gaur. Bueno, gurean jarraitu behar dugu, hemen behar deuna da, beitu. Murriztu zaigu, xamurtu dia, ingo deuna da, birrindu, erromeroak enduko dugu, bale? Hemen sartu, birrindu ondo, eta iragatzi birrintzeko garaian sartu gurina. Osua ez, bale? Hor erdila, ondo krematuko dugu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta nik hemen inbiarretena da, osai guztik botatzen jun, hor buruk hemen irabazten jarri ditut, oantxe oliba moztuko ditut, eta gero osagai guztik botatzen jun, eta listo, bagoaz. Bueno, naroa, ibiltzegeanak ez dakit, gezurrak esatia dan, edo... Sasiegiak. Sasiegiak, oida. Ez dakik, kristautasunakin lotuta daudenak, eta esaten du behitu, izartxo hortan dago gure etxatxa, hor da, ez dakik ze, esan dugu zela, pepito txakurra, ez dakit. Hoi zer dago, gaizkin da dago, ondoin da dago, aurrak aiteko balio du baino geho ondoriok igual okerroak izate dia? Bueno, uste dut ez garela muturrera joan behar, ez? Ez dago gaizki olakoak esatea, baldin eta argi uzten dugun sinismenak edo guri laguntzen diguten ideiak direla, ez? Erlijioak baldin badira erlijioak, eta bestelako sinismenak baldin badira, gaur egun oso modan dago adibidez izarrarena, ez? Izar bihurtu da, eta denak dira izar bera, bizdiratxuena. Orduan, klaro, gero hor komeriak datoz. Eta ez, eufemismo horiek, ez? Bai eriotza ondoren zer dagoen, eta bai, lehen esaten genuena, bidaiarena, galdu da, ez dakit zer, horiek alik eta gehien ekidin, ze gerora bestela, bueltan etortu zezkigu gero. Hori da, gezurra bota diegu, eta umeek esaten dute, ez? Eske ez diazu gezurrik esaten uzten, eta gero zuk esaten duzu gezurra. Eta bai, izaten da, hori, gure kontra datorren zerbait, beraien konfidantzari dagokionen, ez? Eta nola izan behar dugu, zein da... Ez da nik esan dut zera, junin da geotortzeko, ez da? Ez, etortzeko aukera bat dago. Eta
Eta are gehiago, ez da aukera dagoela eta itxaropena, ez? Gero, desagertutako eriotza horietan, alpinistak, itxas gizonak, itxas emakumeak eta, hori da zaiena, ez? Gorpua agertzen ez denean, nola egin aurre horri, ez? Joan egin baldin bada, zergatik joan egin da, eta ez da itzultzen, ez da? Ze hor ja borondate bat dago, gaur egun bideodeiak eta denetik egon da, zergatik ez du gurekin kontaktatzen, eta orduan zailago izaten da, dolu hori garatzea, porque intentzionalidade bat dago ez itzultzeko, ez? Orduan, hil egin da eta hil egin da. Eta askotan, ume txikiekin adibidez lagundu dezak esatea, funtzionaltasun eza deitzen diotena. Gorpu batek zer ez duen egiten, gorputz batek egiten duena. Ez du arnasik hartzen, ez du sentitzen, ez du beroa eta hotza nabaritzen, besarka bat ez du nabaritzen. Bai, eta humoretik joan nahi baldin badugu, eta eskatologikoak izan, ume txiki pila gustatzen zaio. Orduan zer ez du egingo? Ez du kaka egingo, ez du korroskadarik egingo, pixa, kaka, puzkerrak, hortik ere bideratu nahi baldin baduzu, pixkat tentsioa ere kentzeko, baina pixkanaka argi gelditzen joaten zaie. Bueno, bai, hain nahi zikazten pixkanaka, baina teoria igual errezu izatea praktika baino. Noski hori beti, hori beti. Zukaldian bezala errezeta eman, da gero hori da begira ni nola nabien hemen. Oso ondo aizea, oso ondo aizea. Beitu hemen, txitxirio berezi hau listo azkau, pixka txukunduko dugu hau, eta kremare bai, iragatzi, gatzan puntua ber nola dakan horrek, a ber? Ez dauka. Gatzikan bota aldi hau. Nik ez. Pixkat, ezuk ez. Bueno, pixka botako jo, seguru, ez bada bota. Pixka botako jo, oso ondo, hau emanei, hoi pasatu horrea, oso ondo. Bueno, eta hau dena garatzeko itzaldiak ematituzu. Nun ematituzu, nun dino ebiltzezea? Bueno, itzaldiena sortu zen nahiko kasualidade. Hasi nintzenean honetan formatzen eta sortu zitzaidan Zarauzko Meitai Matien itzaldia emateko aukera. Eta hortik, jendeak deitu egiten hau. Azkenean niretzat hobi bada, ez da lanbidea, orduan sortzen denean egiten ditut, eta, eskatzen duenaren baitan, mugitzen naiz. Egia da azkenengo 2 urtetan amatasunarekin eta gutxiago nabilela ematen. Gutxi gehiago, gehtu kostatzen zaizu alde bat, eta beste eta noaino jutezea, eta deitze izunean normalian zeizatea, bitu, hori harrapatzeko ondo, mingainak baino, eta honekin nola zanpatzen zu behian, eta erresago harrapatzen. Oso, no. Nik ere ikasten dut. Vale, eta, nungo, betu, ur pixka botako izu gaina. Betu, ur pixka tartuko dugu emendikan, hau dena ondo harrapatu, eta hori pixka fino gelditzeko. Venga, eman. Apoiatu ondo, apoiatu, eta hola, indarra aldezu berakain. Bai, inbildurre gabe. Eta, itzaldi hauek, normalen ze ematituzu. Ikastetxeta jutezea, leku berezita, o pertsonalkire bai familia batek aldizu dituen behaiei laguntzeko? Bueno, a ber, azkenean esate dizuan, hobi bada, orduan, gehienetan izaten da, edo asteburutan nola tailerren bat, edo helduentzat izan daitekena, beraienari dagokionez, edo gero aurrei nola egin, gero guraso elkarteak, klaustroetan eta eskoletara zailagoa da irakasleentzat, nola irakasle naizen, eta ez didaten ordutegi hortan ateratzen uzten, zailago baino. Bueno, bagoaz horrekin ez da, ber? Listo, Bai, ezin hobe, hau emendikan harrapatuko dugu azpiko guztek, vale, hau eman, hemen dauden fibratxo hauek eta porruanak eta botako ditugunea, organikoa, hau errazkara, eta platera aratu ingo dugu, momentu batian. Vale, oso ondo, egarra itxura, atea zaiona. Bueno, eta zukalden leheno esan dezu, hola, gutxi, ez tearitzen? Seguru baiet. Ez, bikoteak egiten du normalean. Bai, bueno. Seme alabe gainera oso argi daukate, aitak egiten duela hobeto. Bai, sorteko. Behintzat zerbaitetan libratzen naiz. Ondo da, zerbaitetan, ondo. Zenba seme alaba dazkazu ba? Bi seme alaba. Ja nahiko hasita, ose? Ez. Aurten 6 eta 3. Vale, hortxe, borroka bizian. Gustoa, goxatzen. Bueno, hemen ikusi zu, krematxo garrain deun, gainean hemen orburekin indako, zan deu txitxiroak, baina, illa gauza gehiago azka txitxiroak, baina, egarra itxura. Ai, ama, hemen beste orburutxo bajarriko dugu goian. Vale. Eta hau, perexitxo batekin.
Baitu horre, sigindu zei pixka pa eta garbituko deu. Bueno, ez dakit, zozen nahi desun hemen esan jendia, nola lagundu, o nundik noa jun, edo, o ze baliabide dauden hau dana aurre iteko. Bueno, azken batean dela beraiek beldurrak kentzea, beraiek direla baliabiderik onena, eta laguntza behar baldin bada eskatzea dela onena, ez? Ba, ez da eskatu, eta dakinan ondoa jun, eta aurrein, bizitzai. Hori da, pixkanaka. Bueno, hemen txein behar deuna da bitu oregano pixka batako, jamin nekatela eskura. Perexia jarriko, horrela xe. Eta olio berninare bai botako jo tantatxo batzuk. Horrela xe. Bueno, Naroa, mila esker etortze batikan. Zuri, Gai hau hain naturaltasunakin jorratze batikan. Eta zuei bai, mila esker horre hote batikan. Guantxe prestatuko beste pater bat bilo jango dugu gaur egun ikusten, Vale? Agur lagunak, bihar arte.